Ondarroa Mutriku artean dago San Jeronimo auzoa. 2005ko udazkenean zutabe bat idatzi nuen, San Jeronimo izenekoa. Bertan kontatzen nuen nola gaztetan San Jeronimo auzoko erromeriara joan nintzen gurasoekin. Irailaren 30ean izaten da jaia eta urtero egiten du euria. San Jeronimo txisati, esaten diote horregatik herritarrek. Kontua da, gurasoekin joan nintzen aldi hartan, Kasianok jotzen zuela auzoko plazatxoan. Sarreran karta bat eman zidan emakume batek gazte guztiei bezala. Andreak 2 karta joko zituen eta mutilei joko batetik banatzen ziren eta neskei beste batetik. Norbere karta berdina zuenarekin egin behar zen dantzan. Ura estualdia, lotxak handitu ezinik, bazter batean bota nuen zorioneko karta ura eta azkenan ez nuen inorekin dantzan egin. Neure buruari galdetzen nion, nor izango zen nire karta berdinarekin zain egon zen neskatila ura. Ea aurkituko zuen maitasuna geroztik, edo oraindik ere zain zegoen, kartadun mutikoa noiz agertuko. Horixe zen zutabean kontatutakoa. Zutabea 2005ko udazkenean eman zer argitara. Negu hartako gau batean nereak esan zidan. Ni neu nintzen San Jeronimon zure karta bera zuen neska, geroztik ez gara banandu.